Egunon guztioi eta ongi etorri gaurko saio berezi honetara. Kantu kontari saioa da hau eta hemen arituko gara Eibarko Armeria Eskolatik euskal famatu bat elkarrizketatzeko. Holtza gainean ez dugu ikusi urte terdian, baina horrek ez du esan nahi lanean aritu ez denik. Liburu bat idatzi du Sugarretik izenekoa eta liburu azokan ikusi ahal izango dugu laizter. Horretaz gain, 3 abesti berri ere atera ditu, horietako bat urrian kaleratu zuen, Norbera garena, eta beste 2 abestiak Sugarretik liburuan entzun ahal izango dira primizian bertan dagoen QR kodearen bitartez. Hala ere gaur programan entzun ahal izango dugu abestiaren zatitxo bat, beraz, seguru badakizuela zeini buruz hitz egiten ari naizen, Julen Alonso da bera, trikitilaria, musikaria, abeslaria, eta gaur gurekin dago. Armeria Eskola. Maitatu askez, pentsa enbeste, buruak bihotzak behar duega, zer gaitik bizi beste nahietan izan. Kaixo Julen, eskerrik asko etortzegatik, hasteko esan beharra dut, hau Eibarko Armeria Eskolako ikasleen erronka batetik sortutako programa dela, eta segurenik emisio bakarra izango da, baina auskalo, orain ordu bete daukago horretik, eta sorpresa ugari ongo dira amaieran ere, dinamika batzuk izango ditugu, beraz, adi mantendu, eta elkarrizketari ekingo diogu. Julen, zer modu zaude, nola sentitzen zara? Ondo, pixkatu orduri, ze egun hauetan jardu naiz lan pila bat iten, azkeneko prestaketak, liburu bate aurretikan, eta lo oso gutxiten, baina oso ilusionatuta, oso. Azkenen norbean proiektua danen eta pila bat bizitzen duzu, iten naizan dana, eta gero ikustia horrek frutua ekarri aldezakela, bai. Nola deskribatuko zenuke zure burua, nor da Julen Alonso? Nik askotan ez dakit definitzen ere burua ez da. Ez dakit ona dan, txarra dan, hori. Baina niretzako Julen Alonso oain arte ikusten nun, holtzan egotezan pertsona bat bakarrik zala, eta egonez lanketa bat iten, eta nire buruai behin da berriro esaten, ez, Julen, zu lehenik eta behin beste danak bezala, disfrutatu berdezu beste gauzetaz baita ere. Gero disfrutatu alizateko holtzan eta musikan, ez da. Baina, klaro, gertatu zait, asko zentrauta hona izela musika munduan, eta ustegabian, astutan eukela lehenoko, kanpoko dana. Baina ja, zentratuta pixkat. Aipatu dugu urte terdian ezarela holtza gainean egon, eta horrek, gaixotasun baten ondorioz edo, eta horrek mentalki momentu honetan nola aurkitzen zara? Fizikoki baino mentalki horrek nola eragin dizu? Mentalki beldurra asko. Beldurra esango nuke lehenik eta behin, ze azkenen da egin nahi dezun gauz bat, ez da? Oain arte funtzionatu dizuna, baina oain bapaten ez, ze imaginatu. Eta bapaten gertatzen zaizu, hori, gaixotzen zehala, nire asuntua, tripetatikan etorri da, infekzio bat, ez zaiten ajuten, eta pixkatu beto xio nago, baina beldurrak daude oendikan, normala da. Baina, nik uste pixkat hasi naizela mejoratzen pixkanaka, eta, ilusio horrekin ez da. Urte terdian kanpora begira lanik egin gabe egoteak, lanik egin gabe ez, baina, jendaurrean lanik egin gabe egoteak nolabaiteko antxetatea sentiarazi dizu edo zer eragin dizu? Zein izan da sentimentua? Bai, antxetatean ikustet sofritu izan detela, azkenen sartzezanen bukle batian, ez da? Kontzertuak bilatu, kontzertutako prestaketak, diskuak prestatu, lan bukle hortan jardun eta gero behin ateatzezeanen, ez zaude ohituta egotea oain arte indezun hori egitea. Eta netzako izan da, hori kostau zaitela, lehen esan da bezala, nire burua bilatzen. Urtau izan da oso baliogarri baita ere, gauza askotaz konturatzeko, ez da, ohartzeko, eta asko ikasi dut, sufritu deten arren. Esango zenuke urteen poderioz zure buruaren konfiantza irabazi duzula edo ez duzula oraindik hori lortu? Zezan nahi dut, hasierako Julen eta oraingo Julen zenbat aldatu da? Zein desberdintasun dago? Hasi zinenetik ona?
oain ikusten den nire burua pixkat tristeago, pasat urte bat pixkat erdi depresio bezala egon naiz, esan da bezala faltaz izan zaiten horregatikan. Baina ni seguru nago rekuperatzen detenen benetan bizitza hontan egin nahi deten gauza hori, rekuperatuko etela lehenoko Julen alai hori. Bai, ze gauzak, Bai, bizitza. ziur baietz, hori ziur baietz, baina zai egiten zait ulertzea, azkenean, zu, ibialdi luze baten ondoren, urte eta erdi gontzara etxean, edo, bueno, ez dakit beste lan batean ibili zara, edo etxean aritu zara, momentu horietan, beste proiektu batzuk ateratzeko asmoarekin ibili zara, edo guztiz geldirik? Guztiz geldirik ez. Alare egon naiz gauza asko egiten, betidan gustatu izan zait kiromasajia, eta hori ikasteko aukera izan dut, geldirik egon naizen urte hontan, eta gero aparte, Zugaratik izeneko liburu hau iteko denbora hartu dut urte hontan, eta azkenen, enaiz egon geldirikan. Baina nire buruan geldirik egon naiz, holtzan egote hortan, ez da? Hori ez dela dana. Esan nahi dut. Eta hori. Liburu hontan kontatzen ditut, azteko nire kontakizunak musika munduan, txikitan tik hasi eta oain arte, musika munduan bizi izan duten dana. Guztiak kontatzen dut, anekdotak, esperientziak, ze jendeak ikusi izan dit nire ikuskizunean, azken urtetan, eta baino egia da, transizio potentia ondala horrera iristeko. Nesta askok ez jakin, eta orduan pixkat nahi izan dut kontatu, gora berak, pasa izan ditutenak. Eta, historioz aparte, da baita ere partitura liburu bat. Nire 14 kantuen partitura liburua, 3 metodo bitartez, ikasi ahalko dira, nire kantuak, eta bukatzeko, 3 kantu berri. Piskat urte, geldirik egon naizen urte honetan, sufritu dituten 3 tema, 3 kantu. Aipatu dugu, eta gero joango gara pixka bat liburura eta partituren azaltzera, baina aipatu dugu liburua, 3 kanta berri horiek, eta 3etako, suposatzen dut guztiak direla letra pertsonalak, baina 3etako batek hitz egiten du harreman toxikoei buruz. Oraindik argitaratu ez den horietako batek, ez? Hitz egiten du harreman toxikoei buruz. Nola daramazu zure bizitza pertsonaleko gauzei buruz hitz egitea eta ez dakit, adibidez, kantu hori norbaiti dedikatzen badiozu, pertsona horrek jakitea beranentzat dela edo? Ja, nik, inun pentsatuta pertsona jakin batian, baina ez hortan bakarrik. Orokorrean harreman toxikoei buruz? Zen ikusten pertsona askok sufritu izan deula momentu baten edo bestian, uste deula pertsona batekin baietz, baina ez geho kontuatzezea. Eta ez da ez pasatzen, batzutan ez du kuadratzen, eta baina senditu izan dut bizitzan zehar, bizitza guztian zehar, sensazioa norbetekin hitz nahi zeanen, batzutan zure gainetik jartzen dela eta hitzak entzaizula. Boteriak entzaizula bezala, sensazioa ez tekin nola esplikatu. Bai. Ez? Eta pixkat kantu hau sortu dut, baliogarri izan leikelako pertsona askontzeko konturatzeko gauza askotaz, eta danak egon berdula nivel berdinean, ez bat gorago eta bestia berago, ez. Danak balio dugu, bizitza hontan egoteko. Esango zenuke kantu hori dela pertsonalena edo? Bai, niko hain arte ez detin olako kantu pertsonalik. Eta kostatu zitzaizun idaztea edo? Izan zen, harrapatu zian, sofritu nunen toxizidade kontu bat, iazko urtean, pasan ditun malda asko. Baina, kantu hau idatzi nun, nigonen maldan puntu gorenian. Eta izan zen, etxe eritxin nintzen egun baten, papel hartu nun, hasi nintzen, ra, idazten hasi nintzen, eta hola segatzea, kantua. Enun erretokatuta ez errez, eta benetan barnetik anateatako letrak dira. Askotan ikustet, amorrua eta impotentzia eta kanalizatu behar diala. Nun baitetik, ez da? Eta
nire oain arteko baliabide bat hortako izan da, bueno, kantuak sortu, horrekin ez da. Eta horrekin lortzen dut, nik kanalizatzia dakaten amorru hori, eta aparte, jendeai balio badio kontzeptu horrek, planteatzeko gauzak bere bizitzan edo, zoragarri. Bai. Zaila da, norberari buruz idaztea, edo errazago egiten zaizu kantuen bidez soltatu eta horrela transmititzea. Esan nahi dut, errazago idatziko zenuke gai orokorrei buruz edo nahiago duzu gai pertsonalak izatea? Nik normalen pertsonalak, bai, bizipenetatikan, ze askotan koinziditzeu, ez da, bizipenak pertsona asko konpartizitugu bizipen igualak. Azkenen danok eotega noizbait triste, alai, amorratuta, orduan norbait sentitzen baldin bada egoera hortan, oso guai dago ez da kantu bat entzun eta identifikatuta sentitzia gai horrekin desatia, ostra, honei aurre ingo jot. Honei adibidez jendiak idatzi izan dit, kantuek eta asko balio izan dietela bere bizitzako gai batzuk eta konpontzeko, eta konsiente izateko, eta oinetzako kristona da. Noiz esango zenuke izan dela zure ibilbide profesionaleko momenturik onena? Gogoratzen duzu horrela momentu, zoriontsu izan zaren momentuetako bat? Bai. Edo zure ibilbide profesionaleko boom bat? Bai, netzako, liburuan kontatzen dut, ez da? Pixka derako txingot, kamarai. Bitxo. En primizia. Lehenengo atal honetan zuri buruzko idatziak eta argazkiak daude, eta bigarren atal horretan gero ikusiko ditugun partiturak eta horrelakoak daude. Hori da, eta kontakizunetan pixkat kontatzen dut, ez da, nire aurreneko ikuskizuna estrenatu horretikan, pixka ze bizi nun, ez da, nire bizitza, musikako bizitza hortan, eta, klaro, nik hemen kontatzen duten bezala, jardun nintzen urte pila bat txapelketetan parte hartzen, beste musikariekin kolaboratzen eta hola, baina netzako punto gorena, esan dezun bezala, zenbaten enroiatu nahi zen, hau esateko, Tela, 5 minutu pasadu dira. Ez, baina, bueno. Puntu gorena nire ustez, nire proiektu propioa sortu nunean, eta holtzaio nitzanen nire proiektu propioak hori. Hor ja benetan zenitu nitzan, naiz aske, benetan nahi detena esateko jendiai, nahi detena jotzeko, eta libre izateko. Ze triketi txapelketetan faio bat egiten zenunean, juratuak tatxau itez izun faio bakoitzero, eta horrek kriston presioa eta perfekzionismo puntua eragiten dizu. Eta gero askatu nintzen nire kontzertukin, baina kostata. Txapelketen arira, 20 txapelketa irabazi dituzu, 19 gazteenak, uste dut, eta bat helduena. Hori da. Txapelketa horietan obsesionatzera heldu zara noizbait? Perfekzionismo horren atzetik edo hainbeste txapelketa irabazi ostean obsesio bilakatu da noizbait edo ez? Perfekzionismoa? Bai. Une oro. Kontua da, ze momentutan enaiz obsesionatu. Claro, eske normala da, azkenen zuk badakizu, berta ikustea juten jendia txapelketeta dago zuri hola beira. Hola, zure behatzeta beira, dakazu juratu bat aurren, eta esatezu, ostra, ez net faiatu, ez da nota bat. Eta horrek eragiteizu, bai tripetan, bai mentalki, ze ez du zaude, ez zaude lasai. Eta azkenen gero kontuatzea, ostra, benetan, disfrutatu dut txapelketan munduan, edo eunaiz presiope batian, ez? Nei horrek balio izan zen adibidez teknika lantzeko asko, azkenen reto bat jartzi duzu zure buruai, ez da? Egun ontako ikasi dituzu kantu hauek. Eta bastante kantu zaiak, eta balio du teknikantzako, baina gero kontuatu naiz, mentalki txikitzen itzala. Bai. Kronologikoki pixkat kokatzeko, noiz hasi zinen zu musikaren munduan, eta nola joan da pixka bat ibilbide profesional hori evoluzionatzen? Eske,
pasaitu eta inbeste goza musika mundun. Ja txekitatik kolaborazioak eta aiten ibili naiz. Zenbat urterekin izan zen lehenengoa? Jo, Benito Lertxundikin jo nunen, bere kontzertuan amabi. Ostras, amabi. Hortik, bai. EBH bat? Bai. Bai. Eta zer, trikitixa edo... Akordoia jotzen nuen lehenao, trikitixa aurretik. Ja, trikitixan hasi nintzen berandu, hasi nintzen 15 urtekin trikitixakin. No, ja, banazkan pixkat hartuta behatzak eta botoi mundua ja ezautzen nun. Ze 5 urtetatik hasi nintzen, akordoia jotzen. Eta, hola, nire aurreneko hori Benetokin jo nunen. Ez da hola, barkatuko jazu. Bai, horren aurretik, momentu bat, bale. Claro, eski horretik, ni pixkatakat memoria pixkat... Bai, distorsionatu, Bai, ez? pixkat borroso gehatze zait, ze arrasaten, akordoi lehiaketetan parte hartu nun, 7 urte nitula, eta hor Amaia Antzokian jo nun, bakarrigan. 7 urterekin? Bai, akordoi lehiaketan. Oan izatet, jo, Julen, gisa joa. Eta gogoratzen duzu momentu horretan buruan zenuena, edo zer sentitzen zenuen gogoratzen duzu momentu honetan? Bai. Eta zer zen? Bai. Zerbait niretzako antinatural bezala ikusten nula. Osea, enitzan prest ikusten 7 urtekin agertzeko oholtza hortan, Amaia Antzokian. Baina adin horretan zer zen, gurasoek esandakoa, edo... Ez, egin behar bezala ikusten zenuen, edo... Irakasleak bultzatuta. Eta ni beti izan naiz aurrena, bai, ez tekiz zer, bai, gogoa daukat. Usteari bai. Umetatik, baino gero esatezu, ostra, nun sartu naiz. Bai. Hala ere, momentu horiek bizizateak, gerora eraman zaitu, ibilbide profesional potenteagoa izatera, ez? Edo Bai. lagundu dizutela behintzat, esperientzia eman dizute. Bai, pila bat. Pila bat, azkenen. Ez dakazu lasetasun totala, hori behintzat nire ez da existitzen. Oholtza batean beti behar da gaina pixkat. Nerbio puntu bat, bestela nun dago ilusioa eta... Izatean nerbio onak, ilusiotikan eta joe, ez? Kantuei dagokienez, nik esan behar dut, nik entzun ditu dela primizian liburuan entzun daitezken kantu biak, esan dezakegu estilo aldaketa bat egon dela, edo horrelako zerbait esan daiteke baladetako baten? Kristona, bai. Ni bain arte folk munduan horren guratuta egon naiz, betidanik nire aurreneko bidiskake folkak dira. Bueno, kenduta bat, pianoakin jotakoa zindagit kantua dakat, hor Zarozko Torroian eta grabatu genuen bideoklipa, eta hori pixkat bai aldendu zala folketik. Baina oain indetena liburu ontako 3 kantuak pixkat bai jundia, bereziki kantu bat, asko junda estilotik. Da rock balada bat, itzein deuna toxizidea buruzko kantu hori. Eta, ze, klaro, nahi asko guzez eskit dinamikak erabiltzea musikan munduan. Bai kantu batetik bestea, bai kantuan bertan, diskotik diskora. Eta, klaro, kantu hontan ze gertatu zait, sekula inaiz ikusi horren amorratuta, gai batekin. Eta nik esaten detena, bete esan diate, zuk ematezu hartzatxo bat, goxua, eta nik esaten, baina eske hartzak batzutan baita ere, sexatu ezkeo, aldizu ozkain. Nun baitetik atera behar du. Claro. Eta kasu hau izan da, estilo aldaketa hori, naturalki sortu izan zait. Enulako hori aderazi, letrakin batea, zea hori, nire amorru hori ez da, musika nire nabaritzia, eta nik uste asko nabaritzen dela. Esango zenuke, konfort sonatik ateratzea lortu duzula kantu horrekin, edo esentzia mantendu duzu, edo ezain beste, edo nola deskribatuko zenuke? Guztiz. Konfort sonatik ateratzera. Bai, gaina kantuak nina astu ditut, nire estudioan, eta kostatu zait kantu hau nahaztia. Ze oinarteko estiloa, izaututa oinarteko nire musika,
errezago atatzen zitzaian, ez da, lanketa hori tia. Baina baten roka jartzen diazu, eta niretzako izan da, bale, guazen ikastea, zer da roka, musika asko entzun, eta horrela jo naiz pulitzen, lortu arte nik nahi nun emaitza. Eta oso guztua gatu naiz. Izan duzu inspirazio iturririk edo erreferenterik musika estilo honetan? Wizard. Wizard? Bai, taldia. Bai, asko guztia ez talde honek bereziki baladak egiten ditunen, rock baladak. Nei betidanek pila bat gustatu izan zait, eta pixkat hortikan suposatzet hori entzungo nulako nire bizitzan zehar baita ere. Azkenen gugea, oin arte bizi izan deun horregatikan ez da, eta ikasten jongean guztiagatik. Eta, nik uste jendiak ez dula esperoko batez. Uste da asko juna izela. Bai, baina ondo do, ez da? Asko txokatuko, eta batzuk esango, zenbat jundan eta ez du bat epeatzen oin arte indunakin, eta beste batzuk esango agian, eskertzen da aldaketa batzuk. Batzuetan evoluzioa ere positiboa da. Eta uste dut kantu hau dela primizian zatitxo bat entzun daitekena. Bai, pixka bat. Ez dugu inoz barriko boterea haiengan. Entzun dugu, zatitxo bat, 28 segundu izan dira, baina pixka bat esentzia ulertzeko beste, bai. Bai. Entzundakoan, zer gogorarazten dizu edo zer sentitzen duzu? Arro zaude egindako lanaz? Bai, oso. Beti izan naiz gai pertsonalak azaleratzeko. Eta hau niretzako da punto eta aparte bat, ez da? Da kantu egiten dut, gaski pasadet, baino hor usten dut kantua eta ematen diot espazioa. Eta oinetzako kristona da. Bai. Abesti hau, zein momentutan egin zenuen? Nola da abesti bat egitearen prozesua? Noiz hasi zinen pentsatzen, lehenengo melodia, lehenengo letra, nola da? Lehenengoz melodia, eta horrez zitzaidan burura, kotxean joan, eta horrez zitzaidan melodia bat, nahi beti kotxen etortze eskit. Edo bestela aurrekon bezala peskadere janeola, arain deginan. Esan hola, Julen, utzi turnoko papera, eta gero bueltatu arain deginan. Eta zer egiten duzu? Apuntatu papele, melodia grabatu edo zer egiten duzu? Eguten naiz, paseotatikan, eta grabatzen dut, notetan, da gero bueltatzen naiz. Eta zein itzan esaten? Nola egin zenuen kantua eta zer? Hori, aurrena melodia, sortzen hasi nintzen, baita ere, impotentzia hortatik gan, eta segidan etorri zen egunian bertan letra. Dana egun bakarrian ninun, eta gero junitzen nire musikariekin publitzen. Baita ere aipatu nahiko nituzken nire musikariak, Ikerteieria, perkusioan, Gorka Urra gitarrak grabatu ditu, eta Joanes Ederrak bajua eta kontrabajua. Muixo bat hemendik beraiei. Bai, noski. Eta zure abesti berrien parte ere badira beraz? Claro. Kiston aportazio baiten dute beti, Beti, eta nik dakat askotan buruan idea bat eta guztiz aldatzen da, behaiekin egon da gero, eta hori da zoragarria. Azkenen niretzako da, danak parte hartuko bagenun bezala kantu hortan, gai hortan, eta danagoa zela batera. Orduan, momentu honetan, Julen Alonsoren atzean, beste 3 pertsona daude, edo ekipoa 4 pertsonak osatzen duzu, edo... Esan dako musikariak, gehi, oen kontzertutan hasiko dena nire albuan, Uxuek ere jeta. Uxue? Uxue. Abeslaria baita ere. Abeslaria, panderista, musikari totala eta pertsona ezin hobia. Da zoragarria birekin lanitia, jasiga ensaiatzen, pixkanaka, eta da zoragarria nola bizitzen duen musika. Da impresionante. Esan daiteke beraz 2024an oholtzetara bueltan joango zarela? Bai.
eta esan daiteke dataren bat primizian edo... Oraindik ezin da esan, ez Hilabetea, dakau seguru, edo- ez dakau seguru, ze fetxetan hasi. Baina hasiko gara bai. Bai. Eta txapelketetara bueltatzea nola ikusten duzu? Uf, ez. Ez? Ez. Esperientzi polita izan zen, batzutan gogorra baita ere, baina politak ingatzen naiz. Bertan izautu nuen Eneritza Ulestia, oain arte nerekin egon dena, abesten. Bai, abeslaria. Eta netzak hori opari bat izan zen, ez da, baita ere txapelketa munduak ekarri ziana. Eta nik gatzen ez momentu honekin, baina iruditzen zait ja nahola beste fase baten, nun konzentratu nahi detela beste gauzetan. Eta ez egon prestatzen lau kanta dara netzako kriston esfortzu bat, non txapelketa batea jun bertan jo eta ja gehiago ez dituten joko kantu horiek. Da joet, lanketa potente batin, bat denboran, gehiago mantentzeko kantuek. Eta ez hor bakarrik gehatzen, ja. Bai. Bueno, hitz egin dugu liburuari buruz, baina nahiko nuke liburua sakonagoa azaltzea eta esatea zer kontatzen duzun bertan, nola funtzionatzen duen partituren asuntoak, zer aurkitu dezakegun, zugarretik liburuan? Bai, bastante gauza ikusi halko, ja. Hasieranakan pentsatuta partitura liburu bat bakarrik izatia, eta solfeoz bakarrik, ze, bueno, liburu hau egiten hasi nintzen, ze baina arte ondu naiz, jendeak esan izan dit, Julen, partitura hau pasako kantu honena eta bestia, eta honitzen propio banaka partiturak egiten, denbora pila bat, izautzen nun jendeantzako. Eta esan hon, egunen baten atakoet liburu bat, eta nahi dunak nire kantuak ikasi, hor dazka. Eta sinitzen, solfeoko kontuakin, eta gero junez rangua pila bat handitzen. Esan dut, solfeoko partiturak bazkat, oain guazen zenbaki bidezko metodua gehitzera. Ze treketixan jendeak zenbaki bidez jende askok ikasten du baita ere. Eta gero esan, ja bi metodo bazkat, guazen hirugarren bat, aurrez aurre. Eta aurrez aurreko metodua izangoa, bertan daude kantu bakoitzian QR-ek, QR, eta bertan oantxerak utxiko izuet. Bale, guazen ikustera QR-arekin ikusi daitekeena edo... Bai, bertan sartu eta ikusi halkoa ni jotzen, kantua poliki, nun halko dezun. Tutoriala bezalakoa edo nola? Bai, tutorial bat, nola kantua ikasi. Ze jende asko dago horrez aurre ikasten duna, ez? O belarri bidez edo ikusten. Eta plataforma hontan, halko da velozidadia bazkartu edo mantxotu. Irakutsikoet? Bai. A ber. Bale, a ber. Eto. Eta zer da, zure etxean grabatutako tutoriala edo zure kabuz grabatutakoa? Nere kabuz, bai. Bideo nik eginda eta ez dakit pantean ikusiko dezuten. A ber, bai. Hortxe. Bale. Bai, mantxo ikasteko. Polita horrela ikasteko, bai. Bai. Esango zenuke 3 metodoetatik erretzena edo hau izan daitekeela, edo ez dakit, behar bada horrela ikusita azkarrago barrenatu daiteke kantua, edo... Bai, azkenean aurrez aurreko metodoakin horrekin lortzen da lantzia pila bat belarria, gero kaptazioa baita ere, memoria, ze askotan, ni irakasle izan naiz, teknisakoa eta askotan kontuatzen izan, ikaslei da jotzen paperian dagona, nota bakoitza, baino ez da ikantua sentitzen eta gero ez da kapaz jotzeko kantua partitura gabe. Orduan, posible bada eta alduenak, aurrez aurre ikastia, nik uste onuragarria dela baita ere, beste aukera bat. Bai. Eta liburuaren lehen zati horretan, zure bizitzari buruz hitz egiten duzu, ikusi dut hor anekdotaren bat ere kontatzen duzula, aurreratu dezakegu zerbait edo kontatu daiteke bertan dagoen anekdota txikiren bat edo... Bai, hau netzako bastante heavy. Bale? Heavy anekdotan bat edo... Bai, anekdota bat. Hori txikian nintzanen, 10 urte ere ez nitu naukiko, uste 7 urte edola. Gusta ez zitzaian, show mundua, espektakulo mundua, eta beti oten itzan, dantzan ibiltzen itzan baitare, eta koreografiak sortzen,
eta bata bestia. Eta bueno, behin pentsatu nun, klaseko lagunak hartu eta antzerki bat osatzia. Nik gidoia inun, bakoitzak gidoia pasatzen nion, zuk hau inberdezu, zuk hau eta zuk hau. Gidoia zuk idatzita edo... Nik idatzita eta jantzitegia eta dana prestatuta antzerkia. Eta egote ginen jolas garaian ensaiatzen ez da, denbora pila bat urtean zehar. Eta, klaro, nila junitzen a lo grande. Junitzen kiroldegira, eta lokatu nun kiroldegia, bertan antzerkia eskaintzeko. Eta hori zenbat urterekin izan zen? 7 urtekin. 7 urterekin? Eta nire amak etzakin ezer. Eta ikusizian imprimitzen nahi etxean antzerkiko kartelak, eta esan nion, benga ma, lagundu kaletikan pegatzen kartelak. Antzerki bat itean joata. Ja, kiroldegi ja listo dao. 7 urterekin, zei dazte zenuen, gorrean normal edo zer? 7 urterekin? Ez guatzen. Eta ama izan nion laguntzeko, pegatzen kartelak, eta klaro, nire amak etzun ikusten gauz serio bazala. Eta nire juten izan kartelat pegatzen, eta beha atzetikan kentzen kartelak. Bai. Gaur egun esateu, ostra, ez tegit ondo egin ez, baina eske ikusten nun etzeola ondo burututa. Eta, ulertzen diote, nire amai pila bat. 7 urte nitun, eta, bueno, kontua da, jatu zen eguna, antzerki eguna, etorren nintzen poltsa handi batekin barnen jantzitegia eta dana lagunentzako, eta amakin junitzen kiroldegia. Eta ni hola jarri nintzen, eta ordu betian esaten nun, ez da torre inor. Eta nire amak esan zian, Julen, ordu bete pasada antzerkian ordua, guazen etxaz ez da inor etorretanik. Itxon pixkat. 2 ordu pasa, azkenian esan nion arte, guazen etxaz ez dira etorri ez da nire lagunak antzerkien behar dutenak. Bakarrik. Eta hortik urte askota, dela 2 urte, Orioko kiroldegian kontzertu egin nun, dana bete zan, eta netzak hori izan zen, eta bertan kontatu nun pixka bat. Txikian nintzanen, utxa ikustetikan, obviamente ez da, joe. Oain, hola ikustia, netzak oso emozionantia izan zen, eta... Ostras. Irudimena itzela, 7 urterekin? Eta orduan, kontuatzezea, gauza enien hainbeste garrantzi ematen, eta igual ondo antolatu da zeon, baino lasai honi joan. Konsiente izan gabe gauza askotan. Askotan umiak dakan inozentzi puntu hori zeona. Beraz, esan daitekezuk alde artistiko hori edo bizio artistiko hori txikitatik izan duzula, jaiotzatik edo... Bai. Erreferenteren bat izan duzu etxean edo... Ez. Berez, etorri zaizun zerbait izan da? Berez. Gero baita ere Arribildantza taldean ibili nintzen, urte bastantetan, eta bueno, guk antolatze genituen gure ikuskizunak baita ere. Orduan, horredanak, bakiston esperientzia hartu nun, eta baliogarri izan zitzaian gero nire espektakulo propioa osatzeko. Ja, hartuten azkan puntu asko eta errez izan zen. Bai. Bale, nahi baduzu, guzti hau azalduta, uste dut, heldu dela garaia ja bideoklipa ikusteko edo aurrera pentso bat ikusteko eta ja pixkat testu inguruan kokatzeko. Bale. Bideoklipa ikusiko dugu? Perfecto. Bai. Ilunean goxotasuna, argitan bihotza estua, seguru algaude hauden benetan zoriontasuna. Bi ezpainen arteko dantzan, plazera parretan, igerian, nor jarri beharrote dizalantzan, haguna ote dan, maitatu askez pentsa enbeste, buruak bihotzak behar duegan, zergaitik bizi beste nahi edan.
Ipa, dana ere, dana, ez? Bai, dana ere herriaino, zoragarria. makina, eta bertako Bai. parte hartzaile guztik, eskerrak parte hartzeagatik. Gero, flamenkoa dantzatzen, show bat izan zen. Bueno, baina ondo moldatu zarete, ez? Bai, zubak izu dantzatzen flamenkoa. Ez, nik euskal dantzak egiten dituen, baina hortik aurrera ja... Hortik aurrera ja ez. Ja, hortxe geratu nintzen. Esaia egin zaizuen hori grabatzea, edo ondo moldatu zineten? Azkenen, honitzen bideotutorialak ikusten, nola dantzain flamenkoa zerianak eta esan Julen, improvisatu zure erara. Eta listo. Izan zen show bat, bai, baina bueno. Baina ondo atera zen, ez? Oso Esperientzia ondo. Oso ondo. Letra horrek zeri buruz hitz egiten du, hori ere pertsonala da? Bai, askatasun sexualai buruz hitz egiten du. Nik txikitan sufritu nolako asko, ikasliekin eta hola nik askatasunez izaten nun, dana guztia zitzaiala. Neskak, mutiak, zendere familienik izan ditut referentek, ez? Eta orduan nik normaltasunez, inbehar dan bezala, ez da? Eta reprimituta egon nintzen, eta sofritu nun. Eta, lehen urtean hasi nintzen, mutilo batekin irtetzen, eta pixkat da, hendikan kalen ikusten deten guzti hori, ez da? Begirada txar horiek, esatezu, zeba jendeak hain raro biratzen dit, ez dago normalizatuta. Aurra pauso asko daude, baina esan nun, albadet ondarrale txiki bat aportatu, gai hontan baita ere, eta jende askok idatzi dit, asko lagundu diola kantu honek. Piskat lasetasunez irtetzeko bere bikotiekin eta bere kristona. Pausoak eman ditugu, baina oraindik ez dugu lortu beharrezko naturaltasun hori. Claro, animalik ez daka arazoikan adibidez, danakin, eta ez da ez pasatzen, eska hori da normala, hori da naturala. Hori da. Eta hitzetan esaten den bezala, normal hitzaren esanetan arau ez bizitzea da kartzelan. Eta nik ez du nahi normala izan, hori baldin bada normala izatia, ez? Eta gehiago inberko genuke, aurna traumak sendatu, ez? Eta gero zure barrura behitu benetan zer nahi da, zen nahi pentsatu gabe bestek zen nahi duen ikusi zugan, ez da? Hori da. Norbea jutea bea eta behan arazokin, ez da? Nekoa badakaula eta utzi bizitzen, eta bizi. Animaliak aipatu dituzu orain Julen, eta esan behar dizut, Armeria eskolako ikasleek prestatu dituztela, jolas ugari, eta horien artean bat animalien jokoa deitu dutena. Beraz, zuk parte hartu behar duzu, eta... Ur pixkatetan, hijoa. Bai, ez dakit jolasa norbaitek azaldu behar duen, bezala azalduko dut, kontua da, soinu batzuk entzungo ditugula, eta zuk asmatu beharko dituzu, soinu horiek zeinenak diren, ze animaliarenak diren hori da. Adia, benetako animalinak edo gizakiak indako gutxak? Suposatzen dut benetakoak direla, suposatzen dut, bai. Bai ez esaten denak, bale. Oso ondo, entzungo ditugu, eta Julen, ea nola moldatzen zaren. Bale. Julen entzun duzu, eta hor dituzu 3 aukera. Eske horrek gogoraztu dit, klasen txirula jotze genunen. Bai. Eta ber txirulen aukera badu, baina ez animalita zegia. Mortxa. Mortxa esango zenuke? Bai. Ui, ez dakit, zuk esango zenuke. Egia esan, igual bai. Igual bai. Ikusiko aukera zuzena zein den? Bai. A ber. Bai. Ondo asmatu duzu lehenengoa. Ona. A ber horrengoa. Bale, hor ditugu beste 3 aukera. Nik uste dut hau argiago daukadala, Zein esango zenuke? Eske, matezun irrintzika izan da itxen bizkat, Nik esango nuke izurdea dela. Nik bai. A ber, guazen ikustera. Izurdea. C. Hori da, C. Izurdea. Bueno, ondo, bitik bi, bale. Ze polita. Ondo.
Vale, hirugarrena. Vale, oraingo honetan ja ez dakit, Julen, zuk zer Ja. diozu? B o C? B edo C. Zintzuk dira? Ai... Hipopotamua. Hipopotamoa. Vale. Esango nuke. Hipopotamoa esango dugu. Hipopotamoa. Oso ondo, bale, 3-3. Zer du horrek? Oraingo animalia hau ez dakite gaur egunekoa den edo Orangutana. orangutana. Ez que egia esan ez dakit orangutanek nola egiten duten. Vale, oso ondo. Taka. Zuzena. Bueno, Julen, ondo. Ondo, guaz. Musikaz bai eta soinuz ere bai. Honek ematen du Estola oso ondo. Portaventurako zerbait. Oiuren bat edo zerbait. Ja. Zinezko Erroia. zenuke? Erroia. Guazen ikustera. Ez da zuzena? Ez da zuzena. Ez da zuzena. Hori izan... Bueno, hau argi dago, ez? Argi do, untxi ja. Argi dago, hau, Argi ez? ja. Ardia esango dugu. Bai. Ardia. Baina badak hau Bai, arditxo bat. Ardia da, bai, nik ere bai. Bakazu ardila baita ere? Nola izen hau? Bueno, nire bikotarena da, baina Xipsol. Chips? Xipsol. Nondik? Xipsol du izena. Nondik otazu, bai. Ba, ez dakit niri gustatzen zaizkit izena raroak jartzea. Bai. Xipsol. Nire hau Da, izan kumea, Txikila. Txikia, oraindik txikia. Bueno, ja erdin erabea, baina Zio, bai. ona. Bai, eta zureak? Maia. Maia. La oveja maia eta zitzaian nahi gabe. Da, abeja maia. Eta maia. Nire izan, zera, Ah, oveja maia abeja, bezala oveja. eta... Ah, Ja, denak parezka eta, bueno, ba, maia jarriko jo. La oveja maia, Maia. nire esanetan. ai ama, vale. Bueno, animalien jokoa nahiko ondo, ez, Julen? Oso ondo. Oso ondo. Musikari izateak lagunduko Bai, du animalien aprobatuta. jokoan. Vale, Julen, orain, zuretzako galderak ditugu. Ikasleek eta bueno, eta zure jarraitzaileek galdera batzuk egin behar dizkizute eta pantailan ikusiko ditu. Aila. Aber, ze galdetzen dizuten. Haupa, Julen galdera pare bat daukaz zuretzako. Ze beste instrumentu jo nahiko zenuke, eta segaitik? Jo, ba... Beti honez pentsatzen, Ez Aber dago beste asterik. instrumentu bat eta gitarra pentsatu izan dut, baina gero jarri eta ez dit betetzen ni jotzeko, entzuteko pila bat. Baina ni jotzeko... Ez Flauta edo dakit. horrela zenuke joko? Ez. Edo panderoa, Panderoa jotzen dut. Sektore berdinekoa. Bai, panderoa jotzen dut. panderoa bai. Triangelua, zenuke joko triangelua, Jo, ez dakit, ez dakit. Asko pentsatu beharko nuke ontako. Bai. Momentuz trikitixarekin gelditzen Bai. zara, ez? Bai. Nikelarpa. Nikelarpa. Bai. Eta hori zer da? Da, bueno, sokazko instrumentu bat, netzako erreferente izan da Xavier Severio, Ah, makina. Eta Los Quartet taldean nikelarpa jotzen du. Oso gutxi ikusten dana instrumentu hau eta oso erakargarri ite zait. De hecho, nire kantu baten grabatu zuen, nikelarpakin, Xabik, eta oso polita. Emateo kriston folk tokia. Eta, bai. Bale, bueno, nikelarpa esango dugu. Oazen ikustera hurrengo galdera. Haupa Julen, ohartu gara, hemen, lepo edo samaldien testu bat atuatute dekozula. Norbera garena dinona. Eta aldi berien, abesti baten izenburuen lanabe ikusi dugu. Zuretzat, mezu honek garrantzi berezi badeko, ez da? Bai, A ber, Julen, erakutzi tatuajea, azteko? hemen txen. Ah, bale. Bai, Vale. nola gutxi ikusten da. Ez, ondo. Bai, bai. Bale, oso polita ez naiz fijatu, Bai, ba hori kantua lehen ikusi duen bideoklipa, pixka bat kanporatu bai, kantua, baino baitare nire barruan, behin da berriro esan nahi diot nire buruei, ba bikoteak ni joanen eta antsiedadiak emateiten kaletik, ze hori asko sufritzen dut, eta oso gogorra da. Oso gogorra da. Ba pixkanaka ikasten juteko,
eta hori nire burua izateko danok izan behar ez, gehan bezalakok, eta ateatzia guregan sortu dian sentimenduak, naturaltasunez. Esan nahi polita, beste tatuajerik baduzu edo? Ez. Hauxe, beti izan naiz, zehose pentsatu eta egun baten jekin izan da, gaur tatuaje egin behar dut. Ostras. Eta ala, beste egun baten gaur untxila ekarri behar dut etxea. Eta untxilan bila beti izan naizola, eta liburuare bai, Egun batetik bestera. Bai, zan unra, eta jasin izan sortzen da, bai. Nik uste gauzak benetan nahi dituzunen, ez diala askore pentsatu behar. Etortzen dana, ez da? Datozen bezala, ez? Bai, gero ez dula zehozerek funtzionatzen, zer da funtzionatzia baita ere, ez da? Bai. No, musikan baita ere. Ez bildurra izatia eta aske izatia, azkenen, eta baina ikasiet, perfekzionismo mundu hortatik pixka sendatu nahi zenen, oain gehiago permititzen naiz, igual ez du zertan kantuak perfecto egon, ez da? Edo igual ez du zertan kriston arrakasta izan entzunaldi dagokien, ez? Edo bai. Claro. Azkenean zer da arrakasta ere, ez? Hoi da, niretzako arrakasta da jende gutxi batzui mezua transmititzen diotenen eta aportatu alba dezaket parte txiki bat, pertsona gutxingan, niretzako gila da kristona. Eta hortik abiatzia da oso importantia. Bai. Bueno, ea ze galdetzen duten urrengoek. Epa Julen, nire galderire, ia sortu zuen kanta guztixetatik. Zein egitotzazun kariño gexen, ero zeinan gustukoena, eta ia hori sortzeko, nun inspiraza zen. Hala, musuan bat. Hori ondarrotarra da? Bai, Ainhoa. Ez dut ezagutzen, baina izkera. Bueno, kantu guztukona ez dakit, baino lagun guztukona bea. Ainhoa, egitan, Dakat, da, bene-benetako laguna, Eta nolik ezagutzen duzu, ondarrukoa izan da, ez? Trikitixa mundutik, eta... Baina eske da, pertsona bat? Zoragarria. Ez ez sekula izautut beha bezalako pertsona bat, ez. Eta zeintzen galdera induna? Abestirik gogokoena, uste du? Bai, ez daukat. Ez daukazu? Ez, azkenen, hori, lehen esan da bezala denak, kantuanak oso pertsonalak dianetzako, eta enez kapaz esateko kantu bat obestia. Dana dakatenetzako garrantzi berdina, eta... Eta esate baterako, parrandara irtetzen zarenean, zure abestitatik kanpo, zein entzutea gustatzen zaizu, edo ze, baduzu abesti gogoko horik? Edo dutxan jartzeko? Eske, ez dakit zer erantzen. Ez daukazu momentu honetan abestirik buklean edo? Ez dakit. Gustatzen zait parrandetan eta oen gutxi botatzen dut parrandak eta, Baina leheno behintzat euskal musika presente dautia. Adibidez, bai. Euskal talderik edo aipatzeko? Asko. Bat esatearren, Olaia intziarte. Olaia momentu honetan oso potenteago gainera. Orain txasi Eta ze berri. maja. Oso, bai. Da pasada bat. Bai. Pasada bat. Behai baietzaiola importa bueno. Ja. Nola transmititu, eske atatze zaioin barrutikan. Oso natural. Oso natural. Eta oso gaztea da, Eta, bai, makina bada. Makina bada. Ondo merezita daka lortzen nahi dana. Egia da, bai. Bai. Oazen ikustera berrurrengoa. Kaixo Julen, zer moduz galdera bat? Ni animali bat izango banitz, txakur bat izango nitzakete eta zuk, agur. Ze polilla! Aizea, Bai. nire bikotian eioa. Ai. Aizea, majetona. Ze maja. Atrebitu zea, Ateratzen, Beha txakur bat izango zara esan du, ezta? Ni... Zein da animalia janta loiteuna? Artza? Ez dakit. Artza. Vale. Janta lo. Vale. Bizitzako gauzik eharrenak. Ados nago, Ados nago. Bai? Vale. Bueno, ez dakit galdera gehiago ditugun.
Ez ditugu galdera gehiago. Bale, orain, heldu da momenturik garrantzitsuena. Jode. Momentu honetan ikasleek esperimentu bat prestatu dute eta biok parte hartu behar dugun, niretzako ero sorpresa da, nik ez dakit zer egin behar dugun. Orduan, sardadia ikasleren bat esperimentu hau azaltzera edo bueno, gu bukituko gara edo... Vale. Aberraztu nez. Ai, ama. Eta horrekoak ebai? Ai, ama. Nun zartu behar dugu? Ez dakit. Bai, betaurrekoak bai. Vale. Nun zartu behar dugu? Ez dakit, Julen. Nila damutzen hasi naiz, Vale. Vale. Zertezillo. Vale. Seguru gaude? Vale. Txipi doktorea naiz ni, Vale. eta gaur esperimentu bat egingo dugu. Eskopeta elektroniko bat da, eta ez du ezer egingo. Bakarrik da kainoi bat, gatilloa, eta hauek dira balak. Ikusi duzue oso txikia da, ez du esplosio asko egingo. Eta nahi baduzue, hartu eta apuntatu hor, arbelera. Hartu ezazu horrela. Apuntatu. Bale, Julen, horrela. zuzu, hasi zu. Hartu. Lasai. Horrela, ezin diko Hasi zu. inclinatu asko. Inclinatzen bade bada, Bai. asko bande... Ez, baina zatuko dugu paper bat, eta bestela joango da. Vale, noara apuntatu? Horrela, arbelera. Txola? Horrela, baina ez inclinatu asko bestela. Eta orain, Eta hori zer da? elikadura iturria. Ai, Horren, Dios. egungo da esplosio txiki bat. Ai ama. Ez dut behituko bat. Vale. Guainzu. Vale. Ez da asko. Eta nolatan hori? Bakarrik da poloak aldatzen, positibo negatibo aldatzen. Bai, oso txarra dauka ez. Bale, baina non sakatu behar da edo non egin behar du... Zuk ez duzu sakatu. Osa, bakarrik apuntatu edo... Bakarrik Bale. apuntatu. Eta nola funtzionatzen du horrek? Aldezu pixkat esplikatu? Nola gerratu da. Bakarrik da. Ikusten duzu bezala, hauek bi hanka ditu, ez? Hau da positiboa eta negatiboa. Aldatzen duzu poloak, hau negatiboan positiboa sartu eta positiboan negatiboa. Eta estande egiten du eta ateratzen du papera. Bale. Ostra. Vale. Eta hori dana, bentzoi dana zer da, tinte bat? Bai, tinta, hemen ikusi alduzu. Hoi da, bale. Daukagu pelota bat, Ostra, Vale. ze interesante. eta zer gertatzen, ez? Bueno, espero, Espero. Lasai malen, pixkat eta tinta. Bueno, aleginduko naiz erdi-erdian ematen, Saiatuko naiz. Supuestamente Bai, apuntatzen berzan. claro. Apuntat. Claro, bai. Aupa, Julian. Baina, bueno. Ai ama. Ez que nik ez dut beiratu lehen, bazpare. Ja, bai, hobeto. Beto ondia da, Bai, baina eskina. 0 puntu. Ja. Ahora. Eta zer dira, borobil horiek, iskinetakoak? Baina, hain ez du esploratuko, ez? Ez, atxetik esplotatzen du, baina hartu... Da? Hau problema da... Bilurre, Bilurre motozte. Bilatuet kamera en plan, a ver, estan grabatu plano hau, eta... Bazpare aparte. Vale, ez mugitu asko, bestela ateratzen da. Eta galdera bat, Ondo bestela. iskineko... zer dira, marraztutakoak? 0 puntu. Vale. Bale. Listo? Egin duzu 0 puntu. Bai. Listo zaude? Animo malen. Leroaz. Venga. Orain, Apunta, Ez ni bezala. igual
Igual orain bala apurtuta dago. Juju! Juju! Listo! Apurtu inda, bala, igual. Ez dakit, aldatuko dugu bestela eta... Bestela listo, Ez duzu nahi Ni tiro libratu bat... naiz, listo. Zun libratu intza. Ni libratu naiz, Julenekin nahiko. Bentsat ikusi dugu ezta, nola aurreko nola. Vale. Libratu zea, guztua. Bai. Jo, eskerrik asko, erakusteagatikan. Bai, gustatzen du zezuen. Bai, doktore, nola zara, doktore? Doktore txipi. Doktore Txipi, eskerrik asko, doktore Ni Txipi. esker. Vale. Ai, ama, Julen, bueno, zer, gustora egon zara edo nola sentitu zara? Oso Ondo? guztua naiz, oso lasai. Lasai, Oengoz lasai. lasai, oen ez tegiz oze gehiago datorren. Momentuz, sorpresa berririk ez daukagu. Beraz, momentuz, ondo. Bale, zu guztua egontzea? Ni oso gustora. Oso Eta programa oso ondo. polita, Bai, oso ondo moldatu gara. Jo, Esango dugu, Durangoko azokan egongo zarela, eta Bai. aprobetxatu promo pixkat egiteko, liburuak, kantu berriak. Bai, bertan egongo naizela, abenduak 6-tik 10-era, egunero goizetik hasita iluntzea arte bertan. Hortxe izango zu. Eta hori, kriston ilusioakin izango naiz bertan, eta hori, zugarretik liburuakin. Bertan aurkeztukoet, eta bai esan berdet edizio limitatu badala, eta kantuak oaingoz hemen bakarrik entzun ahal izango ja. Hemen gehatzea, urte honetan pasadeten asunto hauek, eta liburuan bertan gehatzea. Bai. Liburutik kanpo, noiz entzun ahal izango ditugu, edo hori esaterik badago, edo momentuz liburuan geratzen dira, eta gero gaituzka. Momentun liburuan, bai. Liburuan geratuko dira. Bai, eta hoxe, Zoragarri. bai. Bale, bueno, mila esker Ibarko Armeria Eskolari, Hori da. programa hau aurkezteko aukera Hori emateagatik, da. mila esker Julen zuri, plazerrutxa izan da zurekin egotea, Eskerrik asko. eta beste bat arte, ikusi arte. Bai.